Beti paralderantz Jon Arretzeko liburu bat da. Liburu hau Afrikako mutil baten historia da. Mutil hau familia handi bat zuen. Afrikako egoerako familia diruzale bat zen. Aita lan asko egiten zuelako. Egun batean aita lana galdu eta Europara abiatu zen lan bila. Mutiko hau oso kezkatuta zegoen bere aitarengatik. Orduan Europarako bidea hartu zuen. Bidean espiritu gaiztoak eta pertsona desatseginak aurkitu zituen.